Bueno, Imar, gaurkoan Zizurkilgoran, nola da gauza, gogorra izango da, lehiatua izango da? Bon, gaur exhibizio txikia egingo dugu ez, eta txandal libren da jogoa pixkat, gero larun batian txapelketa da gau igeldo, harriko txapelketa da gau, eta gaur ja pixkat reposo antzea ez, xabe. Harri dagokienez, nolako harriak izango dira? Ibiliko jau, 150 zilindro zara, txandal libren ibiliko dugu, 20 bat altxaldi dugu izko, unai bertizek eta biok, gero 113 kubiko ibiliko dugu baita ere txandal librian, eta gero bolak ingo dut despedida bai. Jendea hasi da pixkanak agerturatzen, beti ere herrikirolek zaletasun asko izaten du atzetik, ez? Bai, esan hemen inguruko herri txiki hauetan nahiko zaletu desente eta jendiak pixka launtzu bai. Lehenengo aldi alduzu hemen Zizurkilgorako festetan aritze zaretena? Ez, egia esan Zizurkilean ja urte batzu badara natza bai. Urte batzu badara natza da lehen esan bezala guztua ez, herri txiki hauetan da jendiak gola apoio eta guztua tortzen ez bai. Eta esan diguzu igeldokoa ere hementxe duzuela, nola ikusten duzu gauza? Bueno, igeldokoa ez da gehiago, azkena jo nintzen nian, lau altxaldi bakarrik eman da gaiatu nintzen, ez nun harrikin ez nun asmatu eta gero urte desente badara natza jungabe ez, eta bueno, aurten animatu behar jutea, antzeko harri batzuk indebilita daude, eta bueno, nahiko ondo, baina ze asera ematen porque eskuleku egite zergabeko harrikin nola aztean da aldi hau eta lan txukun bat den. Eta entrenatzeko garaian horrelako txapelketa garrantzitsu bat edo duzuenean, ezer aldatzen alduzu prestaketan? Bai, saiatzea antzeko harrikin ibiltzen ez, harri mota nola beha probatzea izan, inguruko antzeko harri saiatzea bai. Internatzen da, pixkat ohitura hartzea juteko ez. Bueno, Iñaki, ja hemen dena prestatu duzuela dirudi, ja egurrak ere jarri dituzu tronko ja egurraetan lotuta, orain ikuskizun pixka bat erakustera ez? Hori da, baina aldatu eta pixka berotu eta ja jendea gustu duzten deun da ikuskizun poli bat ematen deun. Herrikirolak atentzio deitzen dute edo zerbait badute, ez? Jendea erakartzen duena. Bai, uste eta herrikitako jaietan da gaina hemengo herri hauetan, uste jendentzako ikuskizun polikia dela eta herrikirola gustoko da gaina zona batzuk izaten die igual ez da beste, baina zona batean uste gustoko duela eta jendea gustu etortzea ikustea. Giroa sortzen, ez? Hori da, jendeen artean saltza pixka jarri eta gure lan hori da, lan honaitea eta bati jendea gustu dozea eta aldalaniko ben haitea. Gaurkoan frontoia ia beteta dago, lehia izango alda. Hemen behin plazatea ezkio beti izatea lehia ez da. Launegia eta alkarrekin ibiltzea, gero bazkaltzen alkarrekin igual, baina hemen plazan gaudenen lehia izatea eta burruken dena irabazi bosan zaio eta izango lehia. Beraz plazan ez zarete lagunak ez? Ez, baina plazan eure txistu gotzeuen, bakoitzea aldan azkarra moztea eta irabaztea jutea. Lehenengo urte alduzu hemen Zizurkilgoiko festetan zaudena? Ez, nikia urte desente ia zen izenean, baina San Isirutan eta Amabirgin jaietan da urte desentetan edo naiz eta gustu etortzean herri bada.